Maggi eta Euskal Piratak. Maggi abentura bila dabil beti. Aitonak historia eta istorio guztiak ezagutzen ditu. Pirata barku bat Donibane Loitzuneko portuan. Amerikar batek Euskal Piraten altxorra lapurtu nahi du. Euskal Pirata handiek eta Maggik aurre egingo diete lapurrei elkarrekin. Piraten sekretuak, iesaldiak barkuan, tiroak eta kainoikadak. Euskal kostaldeko bazter ezkutuak, abordatzea, ezpatak dantzan.